Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon edo Saba Al-Khair gaur azaroak 29 Palestinako herriarekiko elkartasunaren nazioarteko eguna da. Eta gaur, inoiz baino gehiago elkartasun hori aldarrikatzeko unea ere bada. Saba Al-Nur, egun hau aukeratu zen 1957ko azaroaren 29ko gertakari batengatik. Egun hartan, Nazio Batuen erakundeen estatu judua eta estatu palestinarra onartu zituen, 181 ebazpenen bidez. Eta 30. urteurrenean 1977ko abenduaren 2an, Nazio Batuen batzar nagusiak egun hau aldarrikatzea erabaki zuen. Tamalez, orainik ez da ospakizun eguna izango, dolu eguna baizik. Urtero Nazio Batuen egoitzetan egiten dira ospakizunak eta aurten Palestina herri bat duen lurra izeneko erakusketa zuten prest. Ez dakigu azken hilabetetako gertakariak ikusita aurrera jarraituko duen erakusketak, baina berez intentzioa Nakba oroitzea zen. 1948ko gertakari traumatikoa. Herri palestinarraren zati handi batek bere etxetatik ihes egin behar izan zuenean errefuxiatu bihurtuz. Eta bihotza oskurtuta, Nakbaren zifrak gainditu ditugula kontatu behar dizuegu. Nakbak 15.000 hildako eta 750.000 desplazatu eragin zituen. 2023ko Gazako sarraskian 20.000 hildakotik gora eta 1.700.000 desplazatu egon dira. Ez da erraza zifra zehatzak ematea, gerra bat ezin delako termino matematikoetara murriztu eta benetako eragina neurtzeko hildako ez gain odoltantak eta negarmalkoak zenbatu beharko genituzkelako. Cristals entre la fe y la rabia, nascuda Palestina, nascuda Palestina. Yo no soy Eta ezin da matematikoki kalkulatu Gazako ospitalen egoera kaskarra. Atzo osasunaren mundu erakundeko Margaret Harrisek ohartarazi zuen gaixotasun eta higiene arazoek sorturiko arazoen erruz jende asko hil daitekela bombardaketen erruz, baino gehiago. Horrez gain, ospitaleak hornigairi gabe usteaz gain, Israelgo armadak medikuei eraso egin eta horiek atxilotzeko aleginak egin izana ere azpimarratu du Omek. Duela astebete erakundeko ordezkari batzuk Gazako Al-Shifa ospitalea bisitatu zuten eta eriotza gune gisa deskribatu. Pentsa, ospitale bat eriotza gune kontrakoa izan behar lukeenean. Omeko talde batek ordu betez bisitatu zuen ospitalea eta diotenez, bombardaketa eta tiroen evidentziak aurkitu zituzten eta hobi komun bat ikusi zuten ospitaleko sarreran. Sing it with me now. Free, free Palestine. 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 Palestine remains in my heart forever. We stand for peace, times of war. We shan't surrender. Remember, it didn't start in this dark December. Every coin is a bullet if you're Marks and Spencer. And when you're sipping Coca-Cola, that's another pistol in the holster of them soulless soldiers. You say you know about the Zionist lobby, but you put... Eta egarria ere ezin da matematikoki neurtu Nazio Batuen
UB-bikoitza A errefuxiatuen agentziak jakitera eman du herenegun urgarbia eraman zutela lehen aldiz Gaza iparraldera. Informazioaren arabera, Palestinako ilargi gorriko taldeek arrakastaz lortu zuten 150 bat kamioitan laguntza humanitarioa ematea. Tartean, janaria, aterpeak eta medikamentuak banatu zituzten. Albiste pozgarria, naiz eta laguntza gehiago behar den oraindik milaka ume urzikina edaten ari baitziren horrek eragin dezaken arriskuarekin. Nada saben de olvido y fronteras, el viento que enreda tu cabello y entre nubes mece las cometas que pintan de colores el cielo, como un ave que siempre regresa al lugar en que nacen los sueños. Vuela en lo alto mi dulce cometa y se abrirán mañana el corazón la senda que lleva hasta tu casa. Luces errantes en tierra extraña, sombras del pasado, memoria incómoda y Katar bitartekari lanak egiten ari da Hamasen eta Israelgo gobernuaren arteko negoziazioetan. Joan den ostiralean sartu zen indarrean 4 egunerako suetena, baina beste 2 egunez luzatzea adostu zuten bi aldeek. Baitu israeldarrak eta preso palestinarrak askatzen segitzearen truke. Atzerri ministerioko bozeramaile Majed Al-Ansarik adierazi du itxaropentsu dagoela eta menia luzeago bat espero duela. Azken orduaren arabea jarraipena egiten saiatuko gara egoeraren aldaketarik balego kontatu alizateko. Oso trebezin gatzen hemen ezabatarri nundan zubeterik izan zailzia Leki unia mestiak alizan ditzen herriotza begieta mizi ederrako baten amesten Goizonta palestinako herri txiki batetan hau batzitzen delarik bere aman besuetan Indio hontako handiak irratzatzen meio piantzen matarna saderetege hela betia Ondeskatitxo gintzazi zurean aia doletan nula nahirik itzatea horta bizia Hostia nik ez komprendiko sekulan Nula pitozu medrokatzen den kontzetzea unian Baina gu hau guztia kontatzen ari gara gure laborategiaren erosotasunetik, gure babeslekutik, gure segurtasunetik. Baina informazio hau ez genuk edukiko han bertan lanean ari diren kazetariengatik ez balitz. Kazetarien babeserako nazioarteko komiteak jakinarazi duenez, urriaren 8 geroztik gutxienez 57 kazetari hil dira Gazan Israelen erasoen ondorioz. Hildakoen artean 50 palestinar, 4 israeldar eta 3 libanoar daude. Beste 19 atxilotu dituzte eta beste askok mehatxuak jasan dituzte. Erasotu dituzte eta euren familien hilketak jasan behar izan dituzte. الأخير لإلي اليوم الاحتلال ألقى قنابل فسفور على منطقة مشروع بيت لاهيا وقنابل صوتية مخيفة وألقى بمناشير بإخلاء المنطقة. Entzuten ari garen hau Ayat Al-Kadur kazetaria da, gutxi gora bera honakoa dio. Hau nire azken bideoa izan daiteke. Israelek fosforozko bombak bota ditu Beit Laia erresidentziagune inguruan. Afitxak ere jaurti dituzte leku ebakuatu behar dugula esanez. Jende gehienak ihes egin du. Kalera atera dira, korrika, nora joan, jakin gabe. Gu hemen geratu gara, baina egoera oso beldurgarria da. Jainkoak zaindu gaitzala. Ayat Al-Kadur duela 9 egun hiltzuten Gazan, bere familiako kideekin batera. Gazte bat hildute, tiroka Palestinan. Gauzaia Euskal Herrian Eta ni amorratzen nau Amorru hau hartu eta mobilizatu egingo gara abenduaren 8an. Gernikatik Palestina elkartasun deiadarra mobilizazio nazionala antolatu baitute Gernikako pasialekuan. 2 helburu izango ditu elkarretaratzeak. Alde batetik, gizairudi erraldoia osatuko dutela, simbolismoz betetako 1937an Gernika bombardatu zuten merkatua zegoen lekuan. Bestetik, mobilizazioaren bigarren partea hainbat euskal eta palestinar artista eta sortzaileek hartuko duten ekitaldia izango da. Besteak beste, Einaut Elorrieta, Ixan Oz eta Ikran Benziane, palestinar abeslariak, Saba Al-Hussein, Nerea Ibarzabal eta Onintzen Beita bertsolariak, Mohamed Farahalla eta Oreka Teixa. Gukala ere
saioari ekin bar diogu eta gaurko gonbidatuak aurkeztu beharko ditugu. Josune Belez de Mendizabalek beti bezala txiribueltaka jarriko gaitu. Eta Ander Zubilagak bere lehen lana aurkeztuko digu. Diskoa labetik atera berri da. Gaur bertan, esango nuke, izango dela entzungai eta aleak jaso berri dituela. Beraz, eguna ezina proposagoa gurera etortzeko. Eta doinuetatik haratago tartean Xavier Matxain nen pasio musikalak ezagutzeko aukera izango du. Inguruan dudan, esango nuke, musikazale amorratuenetarikoa nigo, beraz, ojo, aukeratu dituen kantuak, ojo. Azarako 28 ditu gaur eta asteazkena da, eta hemen Gartxot eta biok bakarrik egonda ere, pasazaigu dantzarako unea! Yeah! Nio dantza egingo dugu ala ere, ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Tira, gaurko aurkezpenak azkar egingo ditugu, zuekin Gartxotun zain Letona jauna, egunon? Egunon, inigo. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 675 du, azaroak 29, goizak 10 eta 18 minutu, gu hemen biak, lasai Goiuri ez dago gaixo, Goiuri ondo dago, gaur jai eguna zuen, eta listo. Ez da egitagian lanean egongo da, baina, bueno, gaur ez dago gurekin, baina ondo dago, ez kezkatu, hemen txatean ja denak, aztora duta genituela, non dago Goiuri, ez dakigu, baina ondo dago, oentxe bialigu WhatsApp bat, hemen ziria sartzen ja, así que, ondo dabil. Esan dakoa, ongitorri guztioi, hementxe gara prest, naiz irratian bigarren kafean urrengo, 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz. Eskatu zen izkidan loreak Gorde ditut inork aurki ez ditan Melodira maiartzean gezurrak poemak da bat Nahian aztu ditut denak Baina Zu irauteko egina zara Joan den ostegunean kaleratu zuen Mugan taldeak bere lan berrira, aurrera ez den alde batera, naiz eta kantu, disko honen izen bera duen kantua, aurrera ez den alde batera, duela aste batzuk edo aste pare bat behintzat entzuteko aukera izan genuen. Horriaren beste aldean Muganen kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa, gaurko maite duten tartea, Gartxot. Sorta bat ekarri dut gaur, Inigo, eta gainera esango nuke gaurko programarekin zuzenean zerikusia dutenak ere. Bueno, azteko maite dut Muganen disko berria, nik ere entzun dut. Ea Laister datozten gurera ere, elkarrizketa akustikoetara, pozgarria da, benetan ez dakit, eta beti zar tankera hartu dezakegu, baina ez dakit, inguruko lagunek eta gaztetxoek zerbait esatearren pixkanaka bidea nola egiten duten eta ze kalitatezko grabazio, ze ez dakit, pauso bakoitzarekin aurrera pauso bat egiten duten, sonikoki aktitudan, egia esan, maite dut generazio berri honek musikari jartzen dion maitasuna, ez dakit, gure jardunari ere zentzua ematen diola iruditzen zait, beraz lehenengo maite duta hori da. Bigarren atzo off record kontatu nizuna, ez dakit, asteazkenetan bakarrik etortzen naiz, baina maite dut nola Goiuri eta zu nere inkostientean ere bizitzareten izan ere lehengoan komentatu nizun, zuekin amestu nuen, eta benetan ez dit Googleen sartzeko denbora eman, ea zer esan nahi ote duen, baina gogoan dut, baginela zure etxea edo zen leku batean, eta Goiuri eta ni txukuntzen ari ginen, hau da, baina ez, ojo, gainera zen txukuntasun bat gauzak zuzen jartzarena eta horrela. Hau da, ez
etzen zikinkeria zegoela, baizik eta apalak... Zindagizut badagoela. Bai, esara, ziren, pixkat tokean oinarritutako gauzak, eta nik ez dut bereziki tokik, igual subkostienten bai, baino, apal bat okerra zenuen, eta goiurietan joaten ginen hori txukun jartzera, gero ez dakite, hortzetakoak espazteuden ordenean, kolorean, edo horrelako gauza arraroak ziren, eta esnatu nintzen, komentatu nizun lenguan WhatsAppetik, edo atzo ez dakit, en plan, ke letxes, inigo, hau zer da. Eta gero, bueno, hori maite dute zuekin amestea hori nire bigarrena. Eta hirugarrena gaurko gure gonbidatua izango den Ander Zubillaga eta biok atzo nola jarri gintuzten telebista saio batean, egia esan graziosoa izan zen eta kointzidentzia handiare bada, gaur gurera etortzen den Ander eta biok atzo izan ere miluzeko proba batean gure izenak erabili zituzten, ea streamerrak ginen azkenean dirua galdu zuten zure erruz gartxot. Ia, hori maite dut eza izango zen, bueno, ez dakit entzuleren batek miluzeren formatua ezagutzen zuen, baina hor badago momentu bat, izen batzuk jartzen dituztela, eta galdera bat egiten dute hauek, ez dakite, futbolista dira edo ez, edo, bueno, hori erresa litzateke, baina... Atzokoan zen, streamerrak Twitch atarian streaminga egin duten. Noizbait egin duten hori da, eta, bueno, hor kuriosidadez, eta ez dakit oso ondo zergatik, seguramente atzean, gidoilari gisa lagun on bat akabulako, Ander Zubillaga eta bion izena jarri zituzten, eta oso kuriosa izan zen nola idatzi ziren Anderrek horrek WhatsAppetik edo Instagrametik ez dakit, streamer! Kuriosamente guztiak ari ginen, etxean telistarik ez du, baina etxerik kanpon egoen ez, telebista piztuta zegoen parean, eta begia joaten zaizkit beti, eta bapatean ikusen, ala, Ander Zubillaga, ala, gartxot, ala! Eta justu, Anderri bidali nien da esan zidan, Janirek ere bidali eta gartxot, eta denak horre konektauta ginela tarte batean, eta... Maite dut hori, konexio hori, ez telebistan nire izena azaltzea ez da gutxi gore, baizik eta gaur gure saiora datorren Ander Zubillaga ere sartu zutela zerrenda horretan, eta nola gure pribatutik nola komunikatu ginen, eta kontzientzia horrekin barre egin genuen beraz, gaur programan zaudeten goiuri ez, baina beste guztiak aste hontan nola baita egontzareten ere buruan, eta hori ere maite dut. Egon lasai, gero goiuri etorriko da, Goiuri dator plater garrantzitsura. Ander Zubillaga datorrenan orduan bai. Todos los caminos son de arena. Nire maite duta da, eta gartxot sentsazio izango zenuen zuk inoiz, eta kaso beste zentzu batean edo beste sorkuntza batzuekin, uste dudalako Josunek ez duela abestirik egiteko joerarik, baina kaso bai izango da. Baina nire maite duta da, badatorrenean ez, nik askotan aipatzen dute, kantua batzutan bilatu egiten duzula, eta kantua batzutan etorri egiten dela. Behintzat, Durangon aurkeztuko dudan lanak pixatorren inguruan osnartzen du, oso batean etorritako, eta oso ez ustean etorritako lanekin, ez? Eta duela egun batzuk etorri zen, aspaldi banekien, bazetorrela zerbait, ez? Bazetorrela, eta alako batean ja bat, ez dakit, barealdi bat gertatzen da, gure bizitza erotu hauetan, eta gitarrari tarte bat eskaintzeko momentua dator, eta hasi nintzen arpegio batekin eta zapla, etorri zen, ez? Eta maite dut sentsazio hori, ze sorkuntza prozesuetan niri bintzat gertatzen zait, badagoela momentuan non kantuak zoragarria dirudien, gero badagoela momentu bat kantuak mierda bat dirudiela, eta hor dantza horretan zabiltza, ez? Mendia rusiar batean gora eta bera. Kantu horrein dago zoragarria iruditzen zaidan momentu horretan, eta uste dut prozesuetan momentu horiek gozatu egin martirela, ze gero etorriko dira kontrakoak ere, eta hori da pixkan ere maite duta, kantu bat datorrenean, da diozunan, etorri da, eta gaina borobil sentitzen duzu, erres ikusten duzu ez, gero etortzen direlako, esan dakoa, beste momentu kritikoago horiek. Bai, oso interesgarria fenomen hori, eta bentsatu nahet, sormena oinarri duen dozein gauzetan gertatuko dela, ez? Baina kantuek badute berezitasun bat horren energia bola handia dira, zuk esan bezala batzutan etorri daitekela bere osotasunean
ja zentzua duen zerbait, ba ez dakit, Riojan pasatako asteburu batian, eta bestetan, akaso, ba, 8 hilabetetan buruan bueltan daukazun zerbaitek egunen batean lortzen du osotasun hori, ez nik. Eta batzutan kantuaren atzetik ibili behar da. Bai, hartu eta landu eta nire hartu eta kasuan, landu eta hartu eta esango landu, nuke salbuespen asko hori gabe, beti. Eta nik askotan gainera egiten dut horrelako simil bat, batzutan pertsonekin ere antzekoa pasatzen da, batzutan pertsonak hain energia bola gara eta norbait berria ezagutzen dugunan, eta naiz modu erromantiko ohikoan ari, edozein modutan, batzutan pertsona batek edo pertsona bat zuzenean egiten zaigu energia bola horren eroale zuzen bezala, eta bestetan pertsona batzuk badaukate atzean ez dakit prozesu bat, esango nuke, edo denak ezagutzen ditugu egunak eta hilabeteak pasala, baina badaude pertsona batzuk bere alakotasun batean energia bola hori direnak, eta beste batzuk garatzeko beharra dutenak, ez? Biak dira epikoak nire ustez, baina bai, aipatu ezun fenomen hori niri asko pasatzen zaire, eta batez ere erritmoa izaten da nire kasuan lehenengo asko konbentzitzen hauen zerbait, eta gero, ez erritmo hau azkarregia da, motelegia da, edo doble erritmoa behar du, edo ez du erritmori behar. Baina erritmoaren atalean kostatzen zaineri normalean buelta gehienak ematea. Orduan, hori argi ikusten duenean, eta ze epikoa da, sentimentu hori. Jo, ze inbidiaino. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon. Egunon, oso gustora nago hemen zuena entzuten, zenbat gauza aipatu dituzuen eta nik danari heldu nahi diot, baina nire energia gaur dago lan, pixka gordeta. Beti gertatzen da, ez dakizuei ere gertatzen zaizuen urte amaiera dala zoramena, eta, hemendikan gauza asko ditugu egiteko, batzuk direla boloak, beste batzuk direla diru laguntza justifikatu, olako mila gauza, eta batez ere burokratikoak dienak izorratzen gaituzte, eta energi gehiena kontsumitzen digute, baina, zuen maite minduta eta sormenari lotuta eta holan, nik kantak inigo, nik ez ditut egiten. Bai abesten ditut, daukagu taldetxo bat, ez da profesionala inundik inora, baina, lagun batek bateria jotzen du, besteak gitarra, eta nik ez dudanez ezer jotzen, mikroa utzi ziaten, eta lotxagabe bat naizenez, aurrera. Guk koberrak eta holan egiten ditugu gure erritmoan, baina bestetik, sormenaren kontu hori ere batzutan datorrela, batzutan ontzen ari zara pixkat zure buruan, zure baitan, hilabeteak dira, eta zaten duztu, ez datorre zer. Eta batzutan, tak, agertzen da. Hori marabila bat da. Baina ere maite minduta gaur zuentzat doa lagunak. Oso pozik nago hemen egotea zuekin. Zuek zaeten ere feedbacka gaur goizean, nago pixkat motel, eta gustatzen zaitzuek ikustea streamingaren bidez. Eta zuen ahotsak entzutea eta partekatzea, zenik ere nere burua deskubritzen du, zuekin hitz egiten dudanean, dioten, neska, eskerrak esan duzun energia ez dakazun, zelako hitz jarioaz zurea. Bai, ez egin. Eta bestetik, nik ere atzo gartxot ikusi nuen miluze, Bai, justo momentu horretan etxera llegatu, ze atzo egon ginen Garaionen 15. urteurrena ospatzen, laguntalde berezi baten aurrean oso gustora, maitasuna ez horretan, bakizue, Garaion askotan hitz egin dizuet, horre Otaz auzoan, hemen Araban, eta llegatu nintzen etxera holan, oso pozik, eta piztu nuen telebista, eta ara galdera hori. Eta nik esaten nuen, eske galdera ere, bakit norden gartxot, baina eske galdera nuen ulertzen. Imaginatu ze analogikoa naizen ni, ze streamer eta Twitch, zer da hori, bikote komiko bat, stream eta Twitch. Bai, esaten nuen, nik ez dakit zer den hori, igual agian izango dira, Ander eta gartxot izango dira hori, zer da hori. Ni geratu nintzen ja, youtuber, tiktoker, eta olakoa. Piskat Starsky Hatch, ez? Hatch, eske total, bai. Stream da Twitch, Starsky Hatch, bai, hortxe. Bai, egia esan kuriosa izan zen, nik ez dauka telebistarik etxean, eta ez dakit, YouTubeen konsumitzen ditut edo sarean hola pelikulak eta, baina, alako testigatza bat iristen zaidanean, atzo bezala nahieran sartzen naiz, eta ikusi nuen lagun batek bidali eta gero nola egin zuten, eta egia esan, graziosoa izan zen gutxienez. Eta gainera pentsatu nuen, ez dut izeni botako hemen, baina badakit uste zein den arduraduna, zen anatzean gidoi gintzan ibiltzen den lagun asko dauzkat,
Baina bai, ez dakiran entzaten naiz inoiz, streameatzen ibili eta ez daukate asmorik ere, ez dakit. Zarkitu xamar sentitzen naiz plataforma guzti hauekin eta naiz eta komunikatzaile ona konsideratzen naizen eta badaukat horrela alaitasun puntu bat, ez dakit, urrunegi geratzen zait hori, ez dakit. Hemendik gure txatean bota digute, ostiralerako kakapila gartxot. Bai, kontzertua daukat. Bai, eta gero dio Gorkak, kotau zeleku ederra. Baina, kontzertua kotauen da? Bai, Donostian. Bai, kotau nire buruan kafeterian. alboka zergatik zegoen. Ba ez dakit, asmatu indezu, hori ere Bai, arra izatea. kotauen, biak leku ederra dira, baina kotauen da kontzertua. Zazpiterdietan? Zazpiretan. Gartxot izango da akustikoan, gitarra hartuta eta hotxarekin magia egiten, ostiral honetan. Lagun batek utzitako amplifikagailuarekin. Lagun batek utzitako amplifikagailuarekin. Hemen eskuian jertxe horia duena. Asko gustatzen zait dio Gorkak, uda negua edo bere xarma daukaten tokiak dira. Egunon Gorka dio Indiokerrek, Gorkak nire maite duta da azken aldin Instagramen gustatzen zaidan mutil bat ahola, izena ez dut esango, ez dakit Gorka esatean nahi zenuen edo ze, baina eta egiten dituen hausnarketekin bizitzari buruz, ze ederra berarekin ikasten ijoa, ze gogorra den bizitza, bidean ere galduko gara, baina eskerrak bigarren kafea, eta Twitchlari lagunak zuekin hobeto, ze esango izugu Gorka, Guk asko maite zaitu. Gure asteazkeneroko maite dut azara Gorka gutxienez. Ea oi hartzunean noiz bisita dio Indiokerrek eta dio Gorkak barkatu eta Indiokerrek dio, bai, nahi dezunean Gorka. Nire Gorko maite dute maite dut eza du Indiokerrek dio, badaukat eta bigarren kafearekin zirikusia dauka. Zer gertatu zen atzo azken segundoetan horrelako intrigakin ezin da jendea utzi. Ji, broma da. Atzo alproja xamara maitu genuen saioa, goiuriren erruz, esan barra daukagu. Ari ginen haure nahiko analogiko sentiaraziko dizun zerbait da kaso Josune, baina stikerrak, emotikonoak eta besteak nola izena dute gartxot. Emoji. Gifak hori da, gifak, festa guztionekin, zer bialtzen genuen, horren arabera gure boomertasun edo zetasun edo milenialtasuna nolabait agerian geratzen zelako, eta goiurik bializuen pribatuan taldera bat, barre asko egin genuen, erabat desegokia zen, momentu hartan eta ordutegi honetan erakusteko, eta, klaro, baina guparrari ezin heldu, pixkate bai, harrituta goiuri hau zerrati biali ezu, arkakuxo zegoen gurekin, arkakuxo hori ere WhatsApp ez biali genion, baina berak ere zintzen elkarabanatu, baina ezin parreari heldu, eta bukatu genuen saioa, oso ortodoxia radiofoniko gutxirekin. Par batean arnasari ezin helduta, eta agur bagoaz. Ze originala, ez? Olako atake errisa baitako batekin? Bai. Hori opari bat da. Bai. Bio Gorkak parrek bai, nirekin gehiago ingo ditezue. Edita Broko, sementxe, aspaldiko, kaixo egunon, eta bihotza palestinarekin. Bai, gaur gure sarreran aritu gara, Palestinak bizi duen egoerari buruz. Mi luze ze ona, Twitchlari onak, Josune egunon, animo Josune eutxi gogor. Horregatik ez atorri gaur goiuri, jajaja, bukaera oso nahi izan zen. Bai, ez goiuri, ez dakigu, egia esan, ez ustu azalpenik eman. Ortodoxiaren oso jarraitzaileak ez gara hemen, eta ze esango dizugu, miseria latza. Goizeko 10:35 minutu, lagoen batean hasi barko dugu txiribueltaka, eta txiribuelta hau egiteko Josunek abesti bat ekarri digu. Ez dakit, Josune horrela zuzenean abestia entzutea den onena. Zuzenean, bai, zergatik ez. Hauxe ba. Ikusia, teilatu gainean, kristona berea, triziklo batean, trompadu aurrean, izatzatzean, ja, elefantea da. Teilatu gainean, kristona berea, triziklo batean, trompadu aurrean, izatzatzean, ja, elefantea da. Kristona berea, triziklo batean, trompadu aurrean, izatzatzean, ja, elefantea da. Nik uste nahikoa izan daitekela kokatzeko ez da hoi... Bai, estrofa bakarrekoa da, eta jazta, irubiderren zundugu. Ondo, zer da? Elefantea da... Elefante bat, etxian gainean, oze? Platano bat, ez hori beste bat zen. Bai, elefantea karri dut, baina batez ere haurtzarora eramaten gaituen kanta hau, ez da?
eramaten dut. Ekarri dut gaur, gurera, hemen bigarren kafera. Ez da hitzagutzen nuen, baina bai da aurrentzako kantu baten itxura duen zerbait, ez? Bai, ez zen ezagutzen inigo. Karo, nik ere magisterita ikasi dut orduan. Deixateite horre izatea zerebroan oroitzapenen atzeko oso atzeko alde hortan. Cortex lejano hortan. Posturrutikoa. Bai, baina uste ezaguna zaidala bai. Bai, eta gainera hori keinoekin ere dantza egiten da, ez? Aurrean trompa, buztana atzean, begira hor goian, dana keinuekin egiten da, gorputzarekin, eta klaro, hau ekarri dizuet, izan ere, hori Cortex horretan daukagulako, haurtzaroa, eta bueltatu nahi nuen pixkat horretara, ze hori da, zirkoak erabiltzen duen ere bai esaldi bat, zure haurtzarora bueltatzeko aukera emango dizun ikuskizuna. Eta hori da, Gasteiza llegatuko den Fofito zirkuaren pixkate lema edo. Egun hauetan Gasteizen asko ikusten ari gara olako kartelak, faroletan eta horrela, eta karo Fofito, eta nik esaten dut, benga gauza bada analogiko izatea, baina esken, Fofito garaikoare ez naiz, goratzen dituzue zuek, ¿cómo están ustedes? Hemen, Euskal Herrian egiten zen los payasos de la telebistako payasoak, garai horretakoak, Fofito, a posteriori, nik ere bai, badaude gauz asko ondoren Ja, bai, ez zen oso gure garaikoa, eta niz zue baino zaharragoa izan, baina esan behar dut, txuri beltzean zenean telebista, nire etxean, amak bere esango dut da, nola nagoen gaur, bere anaia arrebekin ikusten zuela eta oso ondo pasatzen zuten, orduan zirko zahar hori ez dena gure zirkoa, gaur egun euskal aktorek egiten duten hori bera, ez da, baina Gasteiza dator, eta egingo dute Mendizabala parkinean. Mendizabala dakizuen bezala, bertan denetarik egiten dugu, da esplanada edo lorzoru handi bat, parkin bat dena berez, eta hortxe egiten da azkena rock festivala, bai aipatu dugula hemen, por cierto, Jane's Addiction, izen berria, azkena rock festivalerako, jakingo duzuenez, bai aste honetan iragarri dute. Despistautan egoen. Horri, kuñita. Gero, ze gehiago egiten dute horre Mendizabalako parkinean, Gasteizko jaietan, bertan jartze dituzte barrakak. Eta, bai? Orain dator, zirkoa. Eta horren arira, abesti hau, zirkoetan garai batean elefanteak zeuden. Eta animaliak gaur egun legez, ez da posible, eta esaten gozu eman gai osune, jazta, harrapatu dugu, bale. Zuek, orain, botatzen baizuetolako galdera eta esate dizuet, elefante bat Gasteizen nahiko bat zenute aurkitu, topatu, non bilatuko zenukete. Hori da, nire gaurko txiribuelta. Txuru. Baina, asmakizun... Ez da asmakizun. Bada erreala edo, errealkoa duen gertaera bat kontatuko izuet honen ondorioz. Baina lehenago nahi dut pixkatzuek zuen irudimenean, elefante bat Gasteizen, nun aurkituko genuke? Edo nun bilatuko genuke? Irudimeneta esango nuke elefante bat eukitzeko, edo modu baten eukitzeko, pixkat ekonomikoa edo ez dakit zein, edo administratua, botere pixka bat euki behar dela. Elefante bat ez du herri xea osatzen duen Inigo Asensio Gazteitar edo Artxutun zain Gasteizko batek eukiko, orduan historikoki balin bada, esango nuke euki behar duela alako administrazioarekin edo borboiekin lotura. Bai, hori, goiko jentuzakin. Bale, ez dago gaizki. Ez doa hortik inondik inora, baina, saiatzen ari zarete, oso ondo. Por cierto, bai esan inigo. Elefanteak igual, terapia hindua egiten duten lekuren batean, egurrezko elefantetxo batzuk igual izango dituzte. Baina, bai, hau benetazkoa ari naiz ni, benetazkoa, por cierto. Beitu, orain gogoratu naiz, nire aitona monek baserria zeukaten hemen Arabako herri txiki batean, Gasteizko udalerrian dagoen herri txiki batean, eta olako garaiak ezateo zenean, olentzero, eta nik beti eskatzen nien, baserrian animaliak egonda, nik esaten nik zaldi bat nahi dut, eta esaten ziaten beti ezet.
eta nik enuen ikusten zergatik ez, esaten nuen jolin, behiak, untxiak, zerriak baldin badaude, zergatik ez bazaldi bat, eta esaten ziaten asko jaten zutela, eta zaindu behar zirela, eta ez dakit zer, eta txegola lekurik, eta nik esaten nuen, potioka, claro, tamaina ezberdinetakoa baldin bauzkagu, eta orain horrekin gogoratu naiz, eta beti esaten ziaten ez, claro, gero deskubritu nuen olentzero eta hori, bueno. Baina, begira, elefantearena, ez dut nik asmatu, ez dut nik jaso albiste hau, eta ez dut ez da ere kontrastatu, beraz hor zalantzan jarri dezakegu, baina Gasteizen dagoen egunkari digital batek jaso du. Gasteiz hoi deitzen da, eta bertan ikusteko eta erakurtzeko aukera izango duzue. Zer kontatzen digu? Gasteizen zirkua ailegatu zenean duela hainbat urte, 70. hamarkadan, antza, elefantea hil zitzaiela, gaixo zeola eta hil zen elefante hori. Eta nora eraman zuten, eta hemen Gasteizen gaur egun oraindikan martxan dagoen Gardelegi zabortegira eraman zuten. Hori kontatzen da, benetan. Horrela jaso dute behintzat, esaten dizuedan bezala, hori Gasteiz egunkari digitalean, eta esaten dute, udalak eta teknikariek duten informazio bakarra, dala elefantea Gardelegiko zabortegian dagoela ordutik, ez? Nolabait dago eremu bat, ez dakita nola esaten den euskeraz, itxiaz nahiret, nik imaginatzen dut ezin dela bertatik zer ikusi, lurrazpian dagoela seilatua, ez, edo, eta bertan omen dagoela, hori bai, udalak ez daka paperik horren inguruan, ze garai horretako hitz egiten ari gara 70. hamarkadat, ez zegoen erregulatua, eta, hondakinak botatzea, eta hondakin kutsatzaileak eta hori dana, ez zegoen erregulatuta inondik inora, orduan, baina antza, hori, bitu, zorte txarra eta zirkoa Gasteizen zegoela, animalia gaixo eta hil egin zela, eta orduan zabortegian dagoela Gardelegiko, zabortegian. Eta egun hauetan zirkoaren kontu hau etorri zaigunez irira, egongo danez abenduaren 2 17, pentsatu nuen jolin. Ze arira datorren gaia, ez? Eta nun gorde, edo nun, ez dakite horztu, edo nun lurperatu elefante bat. Gaur egun bestelako arauak egongo dira, baina horrela dio kondairak, horrela dio gertaerak, horrela dio Gasteiz hoi egunkari digitalak. Hori kontatzen dizuet, horregatik ikarri duterek abestia. Bai. Kuriosoa da bai, eta egia esan, elefante bat horren bilatzen hasteko ja berandu xamar izango da, baina ez urdura hori... Nik honen arira badaukat ere historiotxo txiki bat, izan ere, 2010an, besta Australian eta Ozeanian egon nintzen, baina Tailandiara ere egin nuen bidaia txiki bat, eta gogoan daukat, ez dut xetasuna hondirik emango, baina Chiang Mai izeneko... Eta kota hone hontzinen? Bai. Eta gogoratzen naiz, Chiang Mai han bada iparraldean dagoen herriska bat, eta horre ez dakit nola fiesta del agua edo deitzen zioten oso famosoa den zerbait, eta gogoan daukat, gauean parrandan ginela, taberna batera joan ginen lagunak eta ni, eta lehengo xoka izan zen tabernara sartu eta jende guztia futbola ikusten ari zen, eta gogoan daukat Erreala Atletiken aurka jolasten ari zela, botatzen ari ziren partidan, eta hori, ni futbol zalea naiz asko ere ez, baina oso kuriosoa da, Tailandian taberna batera jun eta Erreala jolasten, ez dakit, ordu batzuk atzerago izango zen hemen, eta nahiko mozkor ginen denak, eta gogoan daukat horrek izugarri eragin zidalan, nun nago, eta Euskal Herria, eta ez dakit zer, kanpora atera nintzen xigarrotxo bat eta Chiang Mai lasai gozatzera, eta gogoan daukat Erreala eta Atletik ikustearen xoko hori oraindik ere burua nuela, kanpora xigarroa erretzera atera, eta apatean tipo bat pasatzen elefantaren gainean ibiltzen kaletik, hau da, han orain ere beste, hau orain dela 15 urte da, eta orain pentsatu nahi dut, gauzak askoz legeztatuta edo erregulatuta dela, baina gero ikusi genuen bezala, ohikoa zen, baina gu iritsi berri ginen, orduan hau zen, iritsi berri eta lehengo parrandan, zure herriko ekipoa futbolean jolasten telebistan, kanpora izea hartzera atera, eta tipo bat elefantean pasatzen, motoan edo bizikletan dijoana bezala, eta gogoratzen naiz kombinazio hori izan zela, what the fuck? Josune,
Tailandian Euskal Derbi bat ikusten, elefante bat pasa zen, dilerra tailandesa zen eba igartzen. Ez, gainea nola zan, Grazia indit, Gartxot, ze esan duzu, uraren jaian eta mozkor, neken urak mozkortzen zuenik ba? Ez, baino, han uraren jaia ospatzeko Chang izeneko zerbeza edaten zen, eta hemen beste kuriosidade bate bai, hangoa kontatu ziguten, handa hemen, ez dakit, Keller edo bertakoa da Chang, ikusiko zen dituzten jende askoren kamiseta gainera, Tailandiara joan eta gero, eta nere omen dago leyenda bat esaten duena, zerbeza iguala izan arren, graduazioa ere diferentea dutela eta segun eta ez dakiz gogoan daukat, esaten zutela Chang bat edaten dezunean, inoiz ez dakizu, ura izango den edo tekilaren anaia, ez dakit. Baina ni gogoan daukat, lehen aldiz pertsona bat elefante baten gainean nola ikusi nuen kalean, ni bizik eta debizin ibiltzen naizen bezala eta horregatik, zubientzuteran nintzela Josune hortaz gogoratu. Josune segituan agurtu beharko dugu, baina ostiral horentarako badago aipatu behar dugun edo azpimarratu behar dugun hitzordu bat, Josune. Bai, korreka kulturala dela eta, estreinaldia daukagu, Badon opera postdramatikoa llegatuko da printzipal antzokira, eta, horra gonbitea, nik aukera izan nuen Azpeitiko topaketetan ikusteko, aurre estreinaldia, eta hori da zita. Eta, por cierto, ni agurtu behar nahi zuekin, baina luzerako, ze banoa, eta Durangon ere egoteko aukera izango dugu, pentsatzen dut, guk behintzat txilinotxak ikuskizuna daukagu, abenduaren 10ean, azken egunean, San Agustinetan, eta San Agustin, konbentua esan barno, baina ja ez da. Eta hortxe ikusteko aukera izango dugu, eta bitartean, lan eta lan jarraitu, eta pena hundiz, ze esan dizuet, nire maite minduta zuentzat gaur. Aste batutako etenaldi izango du Josuneren txiri bueltak, baina lasi, bueltan izango da, eta Durangon ere ikusiko dugu elkar, beraz, Josunen muxo handi bat, eta datorren astera arte, Durango bueltan da. Bai, venga, eskerrik asko eta laster arte, agur. Eta Josune Belez de Mendizabal agurtzen dugun bezelaxe, Xabier Matxain egingo diogu harrera, Ander Zubilagak bere soinu probak gauzatzen dituen bitartean. Jepa eta ongi etorri entzule doinuetatik haratako saioaren atal berrira. Astero bezala, doinu berriak gure belarriak goxatzeko. Aste honetan, gonbidatu zinez berezia daukat, Xabi Matxain lagun handi eta musikazale amorratua esango nuke, eta bereizgarri gisa gainera aipatuko nuke Xabi bere sentimentuak eta apreziazioak esplikatzen benetan jaioa dela, beraz, gonbita luzatu nionean, banekien proposamen bereziak egingo zituela, eta izugarri harritu nau, izan ere gomendatu dituen 4 abestidatek 3 ez nituen ezagutzen, eta berehala bihurtu dira nere abesti kutxun. Beraz, ez dakit Xabiren gustua, edo ez dakit ze hitz erabili, baina benetan berezia dela esango nuke, eta ilusioa egiten dit, gure artera berak ohiko duen xetasunarekin ekarri izana. Bere aurkezpen txiki bat ere bidali dit, beraz, entzun dezagun Xabik nola definitzen duen bere burua. Kaixo, Xabier Matxain naiz, eta Añorgan bizi naiz. Egun antzerki, aktore, estena inguruan murgildutan nabil, ilusioz gainezka, ikasten eta lanean. Eta, musikaria banaiz, musikazale amorratua batez ere, eta hemen gomendatzen dizkizueten 4 kanta puska hauek melodian oinarrituta daude batez ere. Melodia zoragarri zein nostalgikoetan. Eta batez ere benetakotasunean. Hemen lehenengo abestia, Daniel Blankbergen The Bomb izenekoa. Daniel Jack taldetik ezagutu nun, eta gerora erreferente bat izan da. Bere melodia zoragarriak egiteko gaitasunagatik, eta batez ere, melodia errepikatu hoiek abestiak beste parte bat eskatzen dunean, segituan beste melodia itxaskor zoragarri bat sortzeko gai delako.
and I run, and everyone runs, and I'm done, and everyone's done. I long to live without it. I long to live without it. I long to live without it. When I get unraveled by the bomb, and I run, and everyone runs, and she's gone, left everything on. I long to live without it. I long to live without it. I long to live without it. Wherever I land, I can't escape from the bank. The back of her hand, I can't escape from the bank. I can't escape from the bank. I can't escape. From the bank. Hemen bigarren kantua, Phoebe Bridgersen I Know The End izenekoa, eta batez ere aukeratu dut musikan ze garrantzia arnasak daukan jabetuta, zein dinamikak, pixkanaka crescendo edo iloera batzuk egiteak, eta baita ere epikotasun bat dago, baina epikotasun hortan arreglo bakoitza oso ondo pentsatuta dago, eta ez da epika hutsal bat, ez? Sentiberatasun handiko kanta da honakoa, eta erraietatik egina. Somewhere in Germany, but I can't place it. Man, I hate this part of Texas. Close my eyes, fantasize. 3 clicks and I'm home. When I get back, I'll lay around. Then I'll get up and lay back down. Romanticize a quiet life. There's no place like my room. But you had to go. I know. Like a wave that crashed and melted on the shore.
Not even the burnouts are out here anymore. And you had to go. I know, I know, I know. Out in the park, we watched the sunset, talking on a rusty swing set. After a while, you went quiet, and I got mean. I'm always pushing you away from me, but you come back with gravity. And when I call, you come home, a bird in your teeth. So I gotta go. I know, I know, I know. When the sirens sound, you'll hide under the floor. But I'm not gonna go down with my hometown in a tornado. I'm gonna chase it. I know, I know, I know. I gotta go now. I know, I know, I know. Driving out into the sun, let the ultraviolet cover me up. Went looking for a creation myth, ended up with a pair of cracked lips. Windows down, scream along to some America First rap country song. A slaughterhouse, an outlet mall, slot machines, fear of God. Windows down, heater on, big bolt of lightning hanging low over the coast. Everyone's convinced it's a government drone, an alien spaceship. Either way, we're not alone. I'll find a new place to be from, a haunted house with a picket fence to float around. Ghost, my friends, no, I'm not afraid to disappear. The billboard said the end is near. I turned around, there was nothing there. Eguerdiko 11 bueltan ditugu, segituan jarraituko dugu Xabier Matxainen doinuetatik haratago podcast hau entzuten, baino azken ordukoaren bila ere salto egin behar dugu. Naiz irratiaren estudio zentraletara antxe dugu Egoi Belategi lankidea, eta Egoi, egunon? Egunon baita zu ere, albiste honekin gatoz Zegotxa Herriko pentsioenentzako ez honegiak, baina bada zerbait. Kontua da, esan behar dugula, KPIaren azken datu aurreratuak ezagutu ostean, pentsioak euneko 3,7 eta euneko 3,8 artean egoko direla antza 2024an ego Euskal Herrian. Aste azken honetan jakinda azaroko KPIaren datu aurreratua esan bezala kalkulu egiteko erabiltzen diren 12 hilabetetako azkena. Espainiako Estatistika Institutu Nazionalak azaroko KPIaren datu aurreratua argitaratu du gaur goizean, gauzak horrela 2024an kotizaziopeko pentsioen balioa zenbat handitu daiteken aurreratu daiteke aurreko 12 hilabetetako bataz bestekoa eginez. Kalkulua zehazki euneko 3,77koa da, eta ondorioz kotizaziopeko pentsioak euneko horren inguruan igoko dira datorren urtean. Nola nahi ere, inkesta etxeak abenduaren 14an argitaratuko duen azaroko KPIaren behin betiko datu ezagutu arte itxaron beharko da pentsioen igoeraren euneko zehatza baieztatzeko. Inflaziari begira, esatea KPIaren indize aurreratuaren arabera, prezioak euneko 3,2 igo direla azaroan, urrian baino 3,10 gutxiago. Batez ere erregaien eta pakete turistikoen prezioak garestitu egin direlako, eta elikagaiak eta alkoholik gabeko edariak aldiz duela urtebete baino gutxiago igo direlako. Gainerakoan, biharko greba feministara begira esatea, azaroako 30ko grebaren atarikoan gaudela, zer esan handia dutela zaintza laneko profesionalek. Etxez-etxeko laguntza zerbitzua murgildu gara gaur goizean, Karmele Loitiren laguntzarekin bera Arrasateko etxez-etxeko zerbitzuko langilea da.
Biharko egunera begira, azararen 30erako deitutako greba feminista horretaz galdetuta eskeritzak Karmele Loitik. Greba antolatu eta babestu duten talde feminista eta eragile politiko eta sozial guztiei zaintzen arloan barkatu egiturazkoak diren gabezia guztiak erdigunean jartzeagatik. Eskertzen dugu pila bat eta beraiekin harremanetan egotan deranean, eskerrak, ezin dugu zelan eskertu, eta zelan izan den, ze bizibilizazio egiten dugun gure lanak. Zergatik guk, azkenean ez daude etxitik etxea, ez dute jentea, batzutan ataritean eta bakotxak ez bakotxak joaten gara leku batera, eta etxe barruetan txukalian apurtzen bada farola bat edo zulo bat badago, denok ikusten dugu, herritar denok ikusten dugu, ayuntamitu hori, noiz konpontzen daue. Baina etxe barruetan zuluak zelan konpontzen die, zelan doiazte. Eta guk azkenean egiten duguna bai etxe barruko zuluak kaleretara. Agur esan baino lehen errepidetara begira jarri behar dugula eta korapilo dezente goizeko ordu honetan. Lehenik eta behin Nazional 637 errepidetik hasi behar dugu, Bizkaitik. Bertan istripua izan da gaur goizean Zamudion Galdakorako norantzan, itxita izan da erabat errepide hori, orain dakiguna da dagoeneko errei bat irekita daukatela, esan bezala, Zamudion Galdakorako norantzan. Arazoak baita ere, Nazional 634 errepidean gaur goizean, Jurretan, bertan errepidea itxi behar izan dute ere bi norantzetan izandako istripuaren ondorioz, azken ordukoa puntu horretatik, 85 kilometro horretan, errepidea beriz ere zabalik dutela, hori bai, Txandakako zirkulazioarekin bi aldetara noski, eta baita ere Nazional bat errepidean, Idiazabalen, bertan itxi behar izan dutela, Madrilerako norantzan istripu baten ondorioz, kamioi baten gaur goizean, esan behar puntu horretan duela ordubete, irekita zegoen arren errepidea, 5 kilometrotako autopilaketak zeudela. Berri gehiagorik ez ordutik puntu horretatik, eta berri gehiagorik ere ez dugula eduki, Orion izandako istripuaren ostean azortzi errepidean solotako korapiloaz. Bertan ere, bi errei itxi behar izan dituztela antza Kantabriako norantzan, eta bertan azken ordukoak, edo azken albisteak dio, 6 kilometrotakoak zirela autopilaketak, badakigu oraindik ere mantentzen dela korapilo hori. Tira, errepaso luzau egin ostean, gomendioa berriz ere, barretaz eta pazientziaz gidatzeko bereziki puntu horietatik pasatu behar baduzue, nire aldetikan nahikoa, konexioa berriz ere bigarren kafeari eta eguerdiko 12etan buelten izango gara informazioaren ariaren bigarren edizioan. Eskerrik asko egoi belategi, guk jarraituko dugu Xabier Matxainen doinuetatik aratago tarte honekin, hain zuzen ere bere hirugarren kantua aurkezten datorrela. Lenkerren Anything, Adrian Big Thiefeko From Womana da, eta tira, hemen ikusten da, naiz eta estilo hontan dinamika garrantzia eduki, kantu honetan adibidez, eta bere bakarkako proiektu honetan, dinamikak garrantzia eduki, baino, bukleak hartzen dute garrantzia, eta melodia polit zoragarri on bat bihotzera zuzenean iristen dana egonezkero, ez dela hain garrantzitsua dinamika akaso. Staring down the barrel of the hot sun, shining with the sheen of a shotgun. Careless with us, we need some. Joe has her eyes, we wanna come. Hanging your jeans with the clothespin, skin still wet, still on my skin. Mango in your mouth, juice dripping. Shoulder of your shirt sleeve slipping. Christmas Eve with your mother and sis. Don't wanna fight, but your mother insists. Dog's white teeth slice right through my fist. Drive to the yard and they put me on risk. Grocery store list, now you get this. Unchecked calls and messages. I don't wanna be the owner of your fantasy. I just wanna be a part of your family. And I don't wanna talk about anything. I don't wanna talk about anything. I wanna kiss your eyes again. Wanna witness your eyes looking. I don't wanna talk about anyone. I don't wanna talk about anyone. I wanna sit in your car while you're driving, laying you up when I'm crying. Circle of pine and red oak, circle of moss and fire smoke, flying on the ceiling like a wheel spoke. Push the clutch and I pull the
choke. Wanna listen to the sound of you thinking. Wanna listen to your hands soothe. Listen to your heart beating. Listen to the way you move. But I don't wanna talk about anything. I don't wanna talk about anything. I wanna kiss your eyes again. Wanna witness your eyes again. I don't wanna talk about anyone. I don't wanna talk about anyone. Wanna sleep in your car while you're driving. Lay in your lap when I'm crying. Weren't we the stars in heaven? Weren't we the salt in the sea? Dragging into a warm mountain. Didn't you believe in me? Yeah, you held me the whole way through. And I couldn't say the words like you. I was scared and to go, but I wanted to. I was scared and to go, but I wanted to. I don't wanna talk about anything. I don't wanna talk about anything. I wanna kiss your eyes again. Wanna witness your eyes again. I don't wanna talk about anyone. I don't wanna talk about anyone. I wanna sleep in your car while you're driving. Lay in your lap when I'm crying. Eta laugarren kantua Bon Iveren Naem izenekoa. Bueno, Justin Vernonek badauka, entzulea harritzeko gaitasuna eta hori azpimarratu nahiko nuke, naiz eta melodiak beti txaskorrak izan, kanta zoragarriak eta bar, berritzaileetasun batek bultzatuta beti aurrera egiteko nahi horrek, entzulea harritu egiten du, ezta? Harritu nau ni ere zure gomendio sortak, Xabier, beraz, eskerrik asko nire partetik doinu berezi hauek gurera ekartzagatik, eta zuri entzule urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Bon Iveren Naim abesti puskalekin. Aio! All along I can hear it. I go for the kiss. I fall off a bass boat. And the concrete's very slow. And the concrete's very slow. All along the sidelines, bigger. I'm over the dash. I'm having a bad, bad soak. But the berries still to come. All along the I can hear you, I can hear, I can hear. I can hear crying. I can hear crying. I can hear, I can hear. I can hear crying. Kantonak besterik ez, gaur Xabier Matxainek doinutatik garatagonetan ekarri ezkigunak, baina kantu honak osatzen jarraitu behar dugu gartxot, eta gehiago luzatu gabe, pres balin badago, Ander Zubilagarekin egingo dugu aurrera. Baizen ekarri etuen katxarro guztiei begira uste gaur elkarrizketa eta saioa luze eta mardul joango dela ino, ni bintzat gogoz gainizka, no? Bagoaz, aurrera. Bere indakoa jaso duzu. Ilargi urdinari begiratzeko behar izaten ditu doinuak. Bertatik loratzen den zerua itsasoratzen den tarte horietarako doinuak? Ere bai. Mare gora, mare behera, elurra mare,
itsasoa gure egiten dugunean, ere bai. Ereindakoa jaso duzu badato hor dato. Azkar egi ibiltzen garen honetan, ereindakoa jasoko ote dugun pentsatzen dut nik ere maiz. Kantuak hazi gisa barraiatzeak duen zer esanaz ere, baina zer esan, ez dakigu besterik egiten. Doinuak behar ditugu ospatzeko, gogoratzeko, omentzeko eta bizirik sentitzeko. Itsasoan elurra izena du Ander Zubillagaren disko berriak. Eta gaur kaleratu da. Laguna du, etxekoa, eta egia esan poza ematen du horren ibilbide musikal luze eta aberatsa duen musikariak bere, esan dezakegu, lehen lan pertsonala kaleratu izanak. Nabari da eta nabari dugu atzean duen lana eta mimoa, eta ereindakoa ez dakit jasoko duen, baina gu eta gure barruak diskonekin goxatu ditu behintzat. Beraz, eskerrik asko, eta ongi etorri Ander bigarren kafea hartzera. Eskerrik asko zuei, haze aurkezpena. Mila esker. Kalean da, itsasoan elurrak, gaur, okerrez banago. Bai. Seguraldi, hainbeste eguraldiren inguruko metafora hauek, eta izenburuak seguraldi dago gaur. Anderren barruan elurra egiten du, eguzkia pentsatu nahi dute, ez ekainardia izango da, ez? Bueno, eguzkia, ezagit nik, ja hain egia esan, bida, bai, esan ez bezala, proiektu askotan parte hartu izan dut, baina proiektu hau kaleratzea bezalako barruko nerviosismo eta ez dakit, agian nire barrun gehiago ekaitza aukate. Bai, ez da izango igual, ez da izango igual Inigo eta Goiuri ekaitz tankera ematen diola bera, baina benetan eguzki edo, ez dakite, ilusioa, nerviosismoa da, ez da akaso arrotasuna izango era aipatzen duzun bezala erronka hundia izango zelako, ez? Erronka pertsonala hundia. Bueno, bakatu, nien itzake fidatuko, etorriko balitzona musikari bat, eta esango balu, bai, gaur atera dut diskoa eta lasai nago. Gene horretaz ezin duzu fio. Enuke ulertuko, eta... Nik esango nuke, bai dorkezu. Ez, bueno, gezurra Dario. Ander dagoela, barealditik oso gertu dagoen ekaitzan. Añatera berri dagoen horretan, oraindik ez dakit, norbere zurrunbiloak hor dabiltza, baino akaso inguruan ja barealdi hori badago, eta berak oraindik iritsi behar du. Bolera beli dezakegu ere, euri pixkat eta eguzkia juntatzen diren horretan ere, ederra den hortzadarra ateratzen da, baina bueno, bale, ja, eguraldiaren metaforekin, zenik ere jakin nahi dut pixka bat, ez dakidalako, akaso men Inigok gertuagatik ezagutzen zaitu, baina prozesuan ere seguraldi egin duen ez dizut galdetuko, baina bai nola joan den, zen askotan lehen lan batek izaten ditu abesti sortaren baitan, beti aipatzen dugu hemen, ez? Duela gutxi sortutakoak, iraganeko sorkuntza batzuk. Pixkat forma nola eman diozu itsasoan elurra egite honi, zer izan da, ez dakit nola esan, norabidea, edo nola izan da prozesua? Vale. Bida, disko hau, nik burun beti izan dut, ez? Nere abestik noizbait nahi nitula atera, kaleratu, naizta gutxi izan, ez? Baina zerbait nere auki benetan, eta niretzako indakoa, ez da hor, ezagit, pretensio batzukin, baizik nere barrenak betetzeko, ez? Eta disko hau kaleratzea erabaki nun, ze, elur jaio zan, nere bigarren semea, eta, abesti bat neukan jain da hor bukatzeko, eta elur jaiozanen, bukaera hoi etorri zitzaiten, digamos. Bukatu ahal izan nun, eta erabaki nun, bideo bat itea txukuna, eta kaleratzea. Pentsatu gabe gero diskoa etorriko zara. Bakarrikan, hoi nahi nun nien. Eta ondoren, ja, ezakit, sartzezea motivazio ziklo hortan, eta esan, ez ditut grabatzen dauzkaten abestik, ze oain dela urte pila batetik gordetzen ju naiz nik indako abestik. Bilduma moduan, ez? Sorkuntza horiek? Bai, eta egia esan, pozik gatu naiz, da pixka bat nire historian zehar, gitarra jotzen hasi nintzanetikan onaino sortu dituten abestik.
eta ikustea, estilo ezberdina daude, garai bakoitzan konposatutakoa, garai bakoitzan baita sentitzen una, transmititze dute, ez? Eta polita gatua. Jo, ze polita ere, igual horratzean Kleenex paketea atea barko dugu, baina ze polita ere urte askotan sortutako bilduma hori lehen lan pertsonal moduan ateratzeko bultzada emozional hori semearen jaiotzak ekarri izan, egia esan aipatuko dut, izenik eman gabe, ezagutzen dudala ere halako adibiderik eta pozgarria da askotan gure... Alderantziz ulertzen delako askotan, ez? Bai, nik gainera kostatzen zaizen, badakizue, ni oso konpartitzearen zea naiz, ez dut esan nahi zu ez, baina nik sorta izan dut bidean, beti proiektuetan, beti ikusi dut nire sorkuntza propio hori, ez, berala sortu eta kaleratu, baina asko gustatzen zaizkit beste zutondo berezi hauek ere bai, zen sorkuntza zuk ez duzu eten, baina forma bat eman eta lehen diskoari horrela, ez dakit lehen diskoari horrela ontzeko bultzada, ez dakit beste gizaki batek eman izana, benetan gauza ederra da, ez? Esango dugu, ez, bai? Atera goiuri horratzeko elur ere ederra da eta elurra bestia ere, bai. Entrevista honetan anekdota batzuk ere kontatu behar ditu. Ander Urduri egon da azken egunetan disko ateratzearekin, nik hori badakit, ez du hemen sekerturik gordeko, laguna gara aspalditik, taldekideak eta hainbat saltxetan aritutakoak elkarrekin. Baina urduritasun horren pareko izan daiteke elur abesti honetan bideoan ikusten dugun eta gaur gure estudiora ekarri duen Gres gitarra hori erosterakoan bizi izan zuena. Eta historio kontatu egin behar dut. Sekretu guztia... Itxoin, nik hasieran muga bat jarriko dut. Nola batzutan produkzioaz ari garenean goiuri den gure muga... Egiten dut alerta friki, bai. Vale, gaur egin zazue gitarrena, goiuri mesedez. Ni horre zure timekoa naiz, baina goza zazuela interakzioa, bai. Azte santutan joan ginen azte pare bat pasatzera estatu batuetara. New Orleansetik Chicago orainoko bidea egin genuen, bluesaren bidea egiten eta bar. Eta Anderrek, bazuen hor buruan Nashvilletik igarotzea, bidea pixka bat, alde batera egiten zuen, baina Nashville nahiko bidean zegoen gutxi gara bera. Eta han bazegoela, gitarra oso lortzen zaiak direnak, hemen lortzen zaiak diren gitarra mitikoak erosteko aukera, eta planifikatu zen bidaia horrela, eta giesan Nashville oso interesgarri izan zen, eta oso guai. Eta orduan, joan bar genuen olako, nola izan zen, Madness custom gitar edo, nola? Ez, hoi legazpiko launa. Legazpiko launa. Bai, ez da Carter Vintage. Carter Vintage. Bueno, izen horiekin gainera. Berezi sonatzeu. Iritxikin ere, 7 pertsona bideia egin duazenak, edo 6 izan ginen, eta noski, gitarra pila, kontrabajuak, instrumentuak, banjoak, gauza flipante pilo bat, eta konturatu ginen, Anderrek denbora beharko zuela. Horren esan zuten, zerbait hartzera guazen, segizu, eta nigatuko nahi Anderrekin. Eta horren egin... Zaintzalanak. Zaintzalanetan da. Shopping assistant edo izaten da, ez? Nola izaten da? Shop assistant. Personal shopper. Zuk lagun batekin duazenan arropa erostera, igual ekarri zu taila bat gehiago probatzeko, ez? Probadora antzauden betzela. Ander zegoen probakabinan, antxe ampliarekin, gabinatean, eta ez nago konbenzu, lasai, bestate ekarriko izuz, eta horren Gres gaman bazoen hor batzuk, eta, antxe gitarra hartu, eta bar da. Urduri, eta jongo geha, esango jo tipori igual zukin jotzeko, pixkat probatzeko, tal da. Urduri azkenan erabaki zuen hor dagoen altxor hori erostea, ez dut esango zen bat ordaindu zuen, baina gogoan dut, bisa txartela nik sartu behar izan nuela ranuran, ze Ander zegoen hain urduri horretik, bisa txartela sartzeko ere, urduri tenik, Ander, utzi dazu, antxe sartu behar izan nuen bisa txartela. Ziurtatuta zenuten gero... Berea, Inigo, barkatu. Berea. Hueltako egaldian gitarra ondo zainduta etorriko zela, edo... Hori ere bazen urduritasun bat. Beste etapa bat zan oia. Eta urduritasuna zer zen, kuriosidadez, bakarrik emozioa. Hori esan edet, emozioa, ez da, haze liada egiteko apunto naon, ez, baizik eta... Momentu hortan neon, hola, ume bat, josta judenan daonen bezala, eta hoi, ez, bueno, eta ez edo zein josta juden da, ez, osea, afe de Carter Vintage da, hau da, ez...
A ver. Gartxot, pasintzea. Ez, baina esan nahi dut ere, Bai. ume bat edo zein jostaiu den datan, bueno, ni ere maiz egoten naiz, baina gainera berezitasuna duela, ez, jostaiu den da horrek, hau da, igual, bizian behin hori edo agian bi aldiz egon naizen leku bat, baina, bai. Agian bi aldiz esan duia planeatzen ari delako berriro bueltatuta. Bai, bueltatu. Beste zerbait erostea. Bueno, eskerrak orain, ez dakiz ze, orain dela gutxi izan zen, ez? Esaten nuen orain bisak dena, orain hola bakarkin barko ez du, ez? Piñakin edo. Etzeukaten takpila, zerbait gertatzen zen. Bueno, hau guztia azaltzeko Anderrek, 60ko hamarkadako amaierako gres bat erosi zuela, ez? 66koa. Eta enaiz hau kontatzen ari bakarrik, graziosoa iruditzen zaidalako, baizik eta gitarra horretan ere topatu duzulako disko honen sonidoaren oinarria edo ez Anderrek. Gitarra asko dituzu, gitarra on asko, baina gitarra honek eman dio itsasoan lurra diskoari nolabait gorpuzkera, alde elektrikoan mintzat. Bai diskoari eta bai proiektua martxan jartzeari, ez? Azkenen bai justu nola elur jaiotzea zijoan baita, ez? Udara hontan nabilen proiekturi eta kontzertuk emateari eta ezezkoa emanion, bai, pixka bat lasai egoteko udaran, eta ez genekigun noiz jaioko zen elur, orduan, opor batzuk hartu genitun. Eta horrek baita bideratu ziten, lasai egon etxen eta nere gauzak itea, ez, beti gaude zurrunbi hortan sartuta, justo goin sonatzen nahi dan azkarribilia bestioi hortaz inspiratutako zerbait da, ez? Gaude, ezin atera hortikan, ez? Nahi dugu atera denbora, baina ez dakigula nondikan, eta udara hontan, bilatu nun, nere barrun neuzkan gauzak, jotzeko, disfrutatzeko, sobre todo asko disfrutatu, ez? Prozesu hau iten, eta proiektua martxan jartzen, abesti sorta bat prestatu nituen zuzenen joal izateko, eta egia esan oso gustu haitu naiz, ez? Eta kulpa handi bat, gitarra horrengatik da. Nik galdetu behar nuen, eta labur, jendea, hola, frikismonekin aspertu ez dadin, baditutelako hemen beste galdera, baina gitarra berezi hori begira ari zait, Ander, eta zer du, nola izan daiteke instrumento bat, horren inspiratzailea, eta nahiko nuke analisi pixkat, ez dakite, emozionala egitea, ez ditute jakin nahi piezak ze urtetakoak diren, ez baizik eta zuri instrumento batek, eta biztan da kontatu ezun emozioak, eta orain txaipatu ezu udanan jetxizarela zurrumilotik, eta zuretzako tarte bat hartzeko tartea eman dizu instrumentu batek. Nola da hori? Zer dauka? Nun lortzen da hori? Egia esan, ez dauka berezitasuna hondirik, realmente. Bai, egia da, gitarra zarrak oso kotizatu da daudela, eta oso garesti, de hecho, urtetik urteak ere oza garestiko dira, baino, gaur egun indako gitarrak ere oso ondo daude, baino egia da beste zerbait daukatela. Garai hartan, dena eskuzitezan, orain ere egiten dira, baina, garai hartan erabiltzen zian materialak eta, igual, oaingo garaien, ezin dira erabili. Artisautza ere pentsatu nahi ez, leno azkarri gabiltzan honetan ere, artisautza badelako gauza bat, pixkanaka galtzen ari dena, ez? Adibidez, gitarra honek bauka sistema bat, oain ez dana ikusten, ez, dala almodilla batzuk, sokak muteatzeko, eta, gauza berezi bauzka, baina, sobre todo, netzako nien naiz oso tekniko zalea, pastillak, eta, nahi bakit, honek ondo sonatzeu, honek modu onta sonatzeu, da horrek emateitela, ez, baina gehien bat, da, zerbait berezia daukazula. Badakizula zerbait berezia daukazula, eta horrek inspirazio moduko bat emateitzu, gitarra hartzezunen, ez da edozein gitarra. Usaina bera ere. Azteko gu jaio ez ginean jaiota zeon zerbait edo batetik norbait ere izango da hor barruan, baina horrek badu egia esan alako
berezi bat, ez? Norbait egongo da hor barruan esan dezu? Bueno, esan nahi nun, ez pertsona bat, baizik eta aipatzen ari den alako ente simboliko hori, ez? Bai, gure motivazioan zein ilusioan eragiten duena goiuri, ez hildako bat. Eta pixkat... Bueno, bestela kutsa ederra da, fina izan berko. Emozioi ere pixat espazio eginda, gitarra hori pasako zen oso gitarrista honen eskutatik, 70-ko, 80-ko hamarkada horietan, auskalo zenbagarren esku batean denda hortari ditxi, eta handerrek erosi duen artez. Badu bizitza propio bat. Hoi, gitarra zarretan asko pasatzen den gauza, ez? Historioa jakitea, gitarra horren historioak balio asko emateo baita, ez? Eta hori kontatzen dizute, erosten dizuna? Kasuntan ez. Hau Jose Ramonek erabilizun zeruritasean, gero natxu... Ez, hori da... Bueno, a ber, kasuke ongo egia esan, nik ez nekin nola funtzionatzen zuen, erosketa prozesuak, baina egia da, regateo bat aguzti ingen nula. Bai. Gitarra... Ingles ez da hola, Gitarra horiek dendan daude, baina ez dia dendakoenak. Baizik da jendea saldu nahi duna, eta han jartzeituzte, eta bai, kurioso izan zen esan, eta dauka bere papera gordeta berria daola, 1976ko papera zertifikatua gitarrana, eta esan zigun tipoak, ez? Hau oso arraroa, ez? Eukitzea papera hau barrun. Izango da ere, eta pixkat broman kutxo eman nahi du, baina amistadia neurtzeko barometro ona izango zan ere handerri gitarra hori eskatzea atxalde baterako. Hori izango zan... Eta lagun hona da, itxura hori daka, baina hori izango da, benetan, zein dagoen lehenengo nivelean edo bigarrenan, ez? Akaso inor ez dago lehenengo nivel horretan. Hori orokorrean ez da egiten. Bereziki horrelako gitarra bat egin. Nik handerri estrato bat, Les Paul bat, eskatzea igual animatuko nintzaik. Hori eskatzea, ez da egite, igual bizizan dudalako daukan... Ja, nikik morroa bota eta ontsa bertan haina izan der Nashvilleko soinua bilatzen gauren kente. Ez. Brometan haina izan. Soinua zari gara eta estilo eta zere bai, ez da. Nik ez dakit zehazki hander azkenean, eskutan izan zenituen gitarren artean hori Chet Atkins edizioa zen, bai? Eta esan daiteke ez dela ere kasualitatea edo ez dela informazio axolagabe bat, ze Chet Atkins bada diskonen estetikan musikalean eragina duen artistetako bat. Askotan aipatu dut hemen Joe Bonamassa zalea zarela oso, badaude bestelako batzuk, baina Chet Atkinsetik abiatuta badago jokera eta estilo zahar hortatik ere zerbait diskoan, ez? Bai, oain entzun deun elur abestia oso Chet Atkins estilokoa, ez? Bai Chet Atkins, hemen Espainian eltuan gero, baita estilo hortan oso aditua gana, eta gero nire beste idoloetako bat, da Tommy Emmanuel, ez? Dara akustikako monstruo bat, baita bea de hecho, Chet Atkinsekin diskok dauzka, eta Chet Atkinsen gatik ikasizun, eta azkenen estilo fingerstyle edo fingerpicking estiloarekin jotako abestiak, ez? Bada beste berezitasun bat esango nuke diskonetan, edo zure gitarrista izakeran, eta da akustika eta elektrika bi instrumentuak esango dugu, biak dira gitarrak, baina bi instrumentu adar behintzat ezberdin dira, bietan asko murgildu zarela. Bilatu diozula ez, ez dakit, baten registro batetik bestearen beste puntaraino, esparru horietan guztietan aritzeko gogoa, eta horrek, batzuan komplikatzen du, esparru askotan aritu behar delako, baina zuk nahi izan duzu bi instrumentuak eta instrumentu hauen estetika denak, ez pixkate zure ganatu. Bai. Hobeto ezin ez esplikatu. Baina bai, urte desente noaia gitarakin, ni elektrikakin hasi nintzen zuzenen, eta elektrikakin asko aritutakoa naiz, eta metal estiloan, eta bakizu ez, horre piruriruri iten, eta soloak, eta gustatzen gaztetan ez, baina evoluzionatzen zoaz, eta gero konservatorion baita ikasi nun, eta egia esan estilo pila bat jo izan ditut, eta garbi eukidetena denetatik ikasten dela asko. Naizta estilo hau esan, baina hau erresa, ez. Hoi ondo jotzea ez da erresa, ez da bat. Eta badao zea hoi ez, askotan, adibidez, ACDC ez, eta baina hiru akorde dira, baina hiru akorde horiek ondo joa, ja. Eta sona arazi behar dituzu horrela, ez? Nahi baduzu benetan hori. Eta
hoi ez da bat erresa, ez? Eta, bueno, ikasietena, bai, gauza komplikatuk ere politia dira, edo igual ikusgarrik dira, baina gauza simple kondoitea ere oso zaila, ez? Eta, bueno, egia esan, murgildu naiz estilo pila ezberdinetan, eta horrek, albideratu dit, instrumentuak ondo ezagutzea, eta bai elektrika eta bai akustika. Ondo jotzeu kaproiak esan dut, baina ez dakit esan daiteke, baina ja esan dut, aseke... Hemen banda guztia entzuten ari garen honetan, akaso aitortzare egin barko zaio diskonetan parte hartu duten beste musikari Ander, ze oso gitarra zentrikoa den proiektua da, baina entzuten ari gara hemen, bueno, walking basau, bateria, badaude hainbat instrumentista, diskoan parte hartu dutenek. Bai, diskontan eukiet zorte izugarria lagun eta musikari oso onak parte hartzeko, kasu honetan baterian Mikel Urretagoiena, Ordizitik, eta bajista Igor Oiarbide, baita Ordiziarra, neza Tolosan bizi, eta oso guztua gatu naiz behaiekin lan aitea gozada da, behaiek ere motivatuta ikustea proiektu honetan parte hartzen ari zeanen behaiei ere ilusioi ikustea horrek asko transmititu ditez eta oso gustora eta gero bi abestitan baita leheno komentatuten bentzela abesti asko grabatutan euskan, aspalditikan, ja hasi nintzen bere garaien eta bi abestitan ere indakoa jaso eta Sky is in Bloom Txus Aranburuk baita teklatuk sartu zizkiten eta hoi dena aprobetxatuet eta bueno, disko hontan daude. Txusekin, Xabi Solanorekin bandan kointzitu zenuten, ez da? Hoi da. Hortik ezagutuko duzu elkar pentsatzen dut. Bai, Xabi Solanorekin batea gutzen. Ander, gaur egun, gitarrista izateaz gain gitarra irakasle ere bazara, musika eskola baten arduraduna ere bai, zure gitarrista formazioari begira, esan daiteke, badagoela hor dualidade bat edo, iaztakit desoreka bat autodidaktaruz, nahiz edazuk asko ikasi duzun, konservatorioan egontzaren, akaso irakaslen artean Jorge González Baragaini izango da, ez, zure bilidan pixu gehien hartu duen gitarrista, baina gero, bide asko egin duzu zure kasa entzuten, interneten dagoen materialarekin, lana egiten, estiloetan guztietan benetan murgiltzeko, ez, oinarri harmoniko teoriko hori bai konserrean hartzen da, baina gero fingerpickinga ez da erabat horrela lantzen edo beste hainbat estilo, ez? Ez, hoi da, ez, konservatoria azken finen nik izan zen nere biziko erabaki bat ontan nahi dedikatu eta postu egingot ontara, ez? Nik beste gauz batzuk ikasi nituen, da lanen neon, eta dena utzi nun hortarako, ez? Eta realmente berdin zitzaian titulazio euki edo ez, nik nahi nuen zan ikasi, ez? Eta irakasleon bat euki baita ikasteko, baino egia da, eta bain nik beti transmititzen saiatzen naiz ez ikaslei, irakasle batek ez dizu ez dakit, gitarrista izugarria edo musikari izugarri bihurtuko hola bere klaseta junda bakarrik. Beak bidea erakutsiko izu. Eta bidea erakutsiko izu eta erramintak emango izkizu, baino realmente lana imazuna zuzea, ez? Egunero, ikasten gauza berrik, ez bakarrikan irakaslek ere guztaizuna, baiz zure barrun dauzkazun zea horiek, ez? Kuriosidade horiek, saiatzen gitarrara eramatea, eta esan ez bezala, fingerstyle estilo hori dena ni bakarrik ikasi nun, ez? Udara baten izan zen, estilo asko guztia zait, baina oso zaila da. Izan zen netzako, zerotik astea bezala, ja konservatorio neonen. Eta esan, ostras, hau zer da. Eta pixkanak hasi nintzen, eta nahet komentatu anekdota bat,
bultzatu zitena asko, izan zen, bueno, interneten kursillo bat erosinun, Tomi Emanuelena, erakusten, pixkat estilo hasieratik ez. Eta abesti bat grabatu nun, beak erakustezun abesti hoitako bat, eta Facebooka nun, karai hartan Facebook erabiltzen gehiago, eta urrengo goizen esnatzen naiz, eta Tomi Emanuelek komentatuzun nere bideo bat, zer? Osea, nere idolok komentatuzun, bueno, horrela hasten da bidea, ez jatzezun inglesez. Eta, jazta, hor sartu nintzen, erabat. Bai. Kabitu ezinik, Joenetzako izan zen, izua. Baina, olakoak, hausnarketa txiki eta labur bat egitarren zen, abestire bat, ere, entzumarko dugu. Bai, baina egin hausnarketa eta abestiaren horretik beste gauza bat ere azaldu behar dugu, beraz, lasai hartu dugu. Esamar nuen ere, zuk ondo esan dezu, irakasleak, referentzia puntuak, ez dira inoiz izan behar helburu, eta, baina, aitortza bat jasotzen denean egiten du, ematen dioz norberaren ilusioari ere koordenada bat eta ilusioa egiten du, eta nik uste hori ere zilegi dela eta onartu behar dela, ez dakit, erregai bezala, ez? Aurrera jarraitzeko, asik, bai, hori zen, hausnarketa txikia. Ander, lehenengo kantua eskatu horretik, bai azaldu behar ditugu, bi gauza bat, disko honek banda osoarekin egindako diskoaren zuzenekoa izango dut arteka, baina bada postu oso sendo batzuk bakarrik Luperra, Stoneboxa eta ikaragarrizko despliege teknikoarekin defendatzeko, horrela defendatuko duzu gaur, baina hori ere izango da zuzenekoetan izango den ereduetako bat, eta zera batean nahiko eredu zentral izango dena, ez? Bai, diskoa bai grabatu dut taldean, eta, bai, abestiak osatu ditugu dena taldean jota, baino zuzenekoa behi da, bai, esan dizuten bezala udaran pasaet, nere etxen bakarri jotzen, eta, gauza horietako bat izan da, aparatoekin eta, Luperra grabatzea, zure burua grabatzezu, eta errepikatu ditu behin da berriz, eta, horrekin jolasten, sortu deten setlista edo prestatu deten setlista pixkat hortan basatuta dago, eta, iten saiatu naiz behintzat, gitarra eramatea, nere limitetara behintzat, ez? Bai, akustika, bai elektrika, nahastu iteitut, erritmok iteitut akustikatkin, eta holako gauzak ez. Hori entzuleari itzuliz. Taldekideak ez da aguantatzeko estrategia. Hori ere bai, baina entzuten dituzenean, orain zuzenean Anderrek eskainiko dituen bi abestiak, lehenen honetan pixka bat, eta gero joko duenean are gehiago, sentituko duzue nola da posible musikari bat hau guztia egiten aritzea. Eta hor sartzen da Anderrek aipatu duen Luperra errepikatzeak, hasiko du hurrengo kantua akustikarekin, gero elektrika hartuko du. Lehenengo kantu berezi bat daukagu entzuteko, itxaso izena duena. Nere, ez dakit zenbat segundu iraun zuen, baina 4 segunduko indignazioa piztu zuena, Andersen esan nuen. Mira, hain beste gitarra eta hain ondo jota, hemen bigarren kafeako sintonia kopiatzen plagio zuzena egiten gainean, baina ez... Txoixuan ina izemen, eta ez Ander bera da bigarren kafeako sintonia horren sortzaia, baina haizu, bakoitzak gurea daukagu ez da, txorixoak ere existitu behar dira, eta baina bai, hori izango da, jendeari eta entzule arreta piztuko diena zen. Gure elkarrizketa akustikoetara datorren orok maitik, entrevista maitik gune akustikora egiten duen bidea egiten du kantu honekin. Eta kantu honekin badoa Ander Aruntz, baino askotan kontatu diegu musikariei eta entzuleari, kantu hau Ander Zubiagak sortu zuela guretzat alaxe eskatu genion, eta sortu zuen Si izenarekin bersio motxau, baina Si hau Anderren kantua zen itxaso moduan eta askoz luzeago entzungo duzu orain formato akustikoan. Sik eman dio paso itxaso kantuari, eta nahi duzunean Ander Zubiaga gure elkarrizketa akustikoetan.
Hortxe ba, Ander Zubilegaren eskutik itxaso kantua, gero akaso entzungu dugu, diskoan dagoen bezalaxe, baina, bueno, auki duzu aukera dagoeneko akustika festa hori entzuteko, Ander bueltan daukagu gurean, eta oraindik gero ere Sky is in Bloom ere entzuteko aukera izango dugu. Baina, tira, entrevistarekin jarraitu behar dugu, ze galdera asko dauzkagu oraindik Anderri egiteko. Bai, nik pixka galdetu nahi nizun, Ander, ateratzeko ja, hitz egin dugu gitarraren zentralidadeaz, talde formatuaz, nik nabaritu dut, diskoko paisaia ezberdinetan, entzuleak ere entzuten duenan ikusiko du, batzuetan badago ahotsa, bestetan ez, hemen gitarra zentristaren egunean ahots zentrista bat hasiko da inizketan, eta jakin nahiko nuke ere hor autu hori zergati den, natural etorri den, aipatu zu urte askotan, urte batzutan pilatutako doinuak direla, orduan paisaia bakoitzak eukiko du zer ikusia pentsatu nahet garai edo une batekin, zuzenean edo indirektoki, baina hori jakin nahi dut, hitzak noiz erabakitzen duzu bezalako sortzaile batek gitarra hitzekin jantzi behar dela. Bulkada natural bada edo erabaki arrazional bat, ez dakit? Ez dakit nola erantzun egia esan. Ez da bulkada ere ez nioke deituko, ez dakit. Izan zen prozesu natural bat, abesti hoiek sortzen neola, eskatu iteziten abestea. Ze, bai da egia, beste abesti batzutan ja gitarrarekin abesten saiatzen naizela, orduan. Fingerstyle estilo gehiago sartzen naizenen, hor ja, ez dit hainbeste eskatzen abestea, baina abestia hau, ahotsa daukaten abestitan, bai eskatzen zitela abestea ez, eta ni naiz abeslaria, hori ere aitortu behar da. Baina, hor saiatzen naiz ez, eta letrak egiteko Xabi Garaialde laguna dut, eta beak intzizkian bi letra hauek, biak inglesez indaz zeuden, baino bat euskeratu inun. Ze egia da, estilo hontan oso ohikoa dela inglesa entzutea, baino ni, nire hizkuntza euskera da, eta egia esan komodo gona euskaraz abasten, eta horregatik euskaratu non pixka bat ez. Eta hoi da pixkat... Gustatu zait, nola esan du, gitarrarekin kantatzen saiatzen naiz. Alua, hoi nola itea, eta ondo jota ez, izango, nire saiatzen naiz, baina ez lortzen kantatzen hasi behar naiz, Anders. Mare izena du kantu honek, elurrari buruz hitz egin dugu, elurri buruz esan da, hori baita zure bigarren semean, Mare berriz alaba, lehenengoa, eta kantu hau ari egindakoa da, esango nuke jaio zenean, alegia. Jaio, baino, aste bete lehenago, egia esan, hau baita, historia politia ez, netzako behintzat, justo jaio baino lehen, esan dizuetan bezala, hasi nintzen estilo hontan sartzen, ja urte desente dira ez, baino Mare jaio baino, ez dakit, 2-3 urte lehenago ez, adibidez, ez dakit, más o menos esan dut. Eta, justo, izan zen 2 aste lehenago edo, de repente hasi nintzen jotzen, eta ikusi nun gain nintzala konposatzeko estilo hortan. Ordu arte, bestik ikasi nitun, esan detena ez, internet bidez, eta tal. Eta egun hortan, ez dakit, etorri daiten inspirazioa, eta hasi nintzen da, melodia hau politia da, eta jarraitu inun, eta egia esan, abesti hori sortu zitzaiten, eta Mare izena eman bar nion, ze, justo, hortikan gutxiaia jaiotzea zijoan, eta nik uste hor barrun neuzkan emozioak ere hortikan ateako zitzaizkitela, eta holaxe egin nun. Lan hau ere bada ez, familia kudeaketa on baten, edo ez dakit nola deitu ondorioa ez, azkenean, bi seme alabekin, oso hilabete gutxi dituen ume batekin, eta aipatu duzu ez, udaran topatu duzula pake hori egin duzula, baina gero pake hori ere etxean bilatu egin behar da, eta pixkate elkarlanean egindako disko bat ere bada nola baitez.
noski, dena zor diet, nire familiai, ja erabakin unetikan untara nahi nuna dedikatu, nire pasioa eta nire bizitza daia, eta denbora asko kentzaitu obviamente, baino, saiatzea alik eta hoberen antolatzen dena, eta orduan ze pasatzea, ni gauetan orduk sartu baitula, nire instrumentuakin, ez? Azken finen, egunen zehar ez daukagun denbora gauen sartu behar izatet, eta, egia esan asko guzet zaitez, gauetan jotzea, ze horra aurkitzet, bakardadea ez dizu inorre molestatzen, eta denen laguntzaz, eta gero bakoitzan esfortzuakin baita, lortu deu, atatza disko. Nik esan nuen boro biltzearen eta hola pixka jarrita. Oso importantea izaten dela, nik uste norberaren pasioaren maila ulertuko duen inguru bat izatea. Ez da beti pasatzen. Ez da errexalare, Noski ez ez. Horregatik esan nuen pixkat horrela ere, beira hitzekin jolasteko. Hori dela kaso, inork entzungo ez duen, baina benetan kantu importantena edo ez dakit, finger style onena hori dela, ez? Benetan norberak bere pasioa inguru honean ez dakit, landu alizatea eta zaila esten arren lortzea eta ez dakit, ilusioa egiten dit, entzutea kapazak zaretela hori aurrera emateko, zen ez da beti ohikoa izaten eta gora familia izu. Badu finger styleetik, bluesetik, ez dakit, rocketik, country kutsu bat momentu batzutan ere bai, nik disko antzun nuen momentuan esanen handerri, pop momentu bat ere badago. Baina hola, anekdotiko xamarra, disko Arax estudiotan grabatu duzue, zati bat, eintzatez, bateriak? Bateriak bakarrik, beste guztia etxean. Hori da, zure estudioan grabatu duzue gehien txuena, zure gitarra gehienak ere hainbat proiektutarako zure estudioan grabatzen dituzu, eta bainatik gera bidek egin du diskoaren nahasketa, eta oker espanaiz mastering ere bai, ezta? Bai, hori da. Eguerdiko amabiak urbiltzen ari zaizkigu, oraindik Sky is in Bloom entzun bar dugu hemen zuzenean, esan da bezala hor Anderren oinetako perkusioak, akustika, elektrika dena batera entzuteko aukera izango duzue, baina horren aurretik gartxot azken galderaren baterako denbora badaukagu. Bestela, kantua nolabait berak ere azaldu nahi badigu eta kantuaren bila egingo du, azalduz da zuzen, uste, aipatu bareko guztiak, estiloa, motivazioa, pasioa, ingurua, instrumentuak, Nashville, denetarik aipatu dugu, ez dakit, opa dizute lehen disko honen bidean jarri dezun ilusioak, jarrai dezala, Ander, halako testigantzak entzuteak ere norberaren bidea legitimatzen du, ez? Eta kontzertutan ikusiko gara. Hemen Stonebox hori utzi eta goiuri fitxatu nahi badezu ere, ez dakit hor bomboak eta crashak sartzen ikusi dezun, baina bateria jol... Behingoagatik egingo nik zerbait? Claro, air drummer fina da goiuri, eta ez, besarkada bat, eta gozatu dut diskoa entzuten, beraz, emantzazu joko dezun... abestiaren esplikazioa. Galderari gabe. Ez dakit, nik akaso hemen Bonamassa eragin gehien duen kantu izan daiteke ez da? Dudi gabe, bai. Bonamassa izan da, leheno komentatu eta Tomi Manuel ere, zera, bai, Jesus nola esatea. Eragin, inspirazio edo. Inspirazioa, Bonamassa izan zen, gitarrara dedikatu bar nula erabakia ziten pertsonatako bat, ez? Eta besti hau oso bere roioan da, nire jotzeko moduaren parte handi bat ere beragan dator, eta letrak Xabi Garaialdeek intzitun, baina egia esan, asko guza ez zait, Sky is in Bloom, edo el cielo está floreciendo, ez dakit euskeraz nola... Zerua loratzen ari da. Zerua loratzen ari da, eta gero
beste abestia baita zela ereindakoa jaso, ez, eta pixkat bien zea hoi, gustatzen zaitez, eta, bueno, abestik baita jarri ditut orden baten diskoan, diala kronologikoa, esan dezakegu, eta baita, niretzako esanaia, bueno, transmititzen zitena, ez, adibidez, maren ondoren dator Sky is in Bloom, eta, bueno, azkenen bizi berri bat irikizitzaidelako, maren etorrerakin, eta, bueno, horrek, ez dakit, hor ondo enkajatze zian, ez. Eta horrexe, besteik gabe jongo naiz. Jotzea, oidek. Ander Zubillaga, eskerrik asko, esan barra daukagu Jou Bonamassa handiak inspiratu bazuen eta behartu balin bazuen Ander Zubillaga bere ohiko lana utzi eta gitarrara dedikatzea, Bonamassari eskerrak eman bardizkigula ere bai, Euskal Herriak gitarrista handi bat galduko zuelako bestela. Plazer bat izan da, Ander, gu jarraituko du zure si jartzen akustiko guztietan, eta baita gaur ere, zuri Sky is in Bloom honi paso emateko. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan gaurko saioa agurtzeko Ander Zubillaga eta bere lan berriaren The Sky is in Bloom. Skies in bloom, it's clear we want. I haven't had before. They bring your smile and colors. There's no shadow. There's a voice. Sky, words we shine, words of joy. The sky is in bloom.
Eguerdiko 12ak Dizkai Izinbulum gozatu dugu, mila esker Ander Zubillaga, gu bagoaz, eta zuri mila esker eta nahi duzun arte. Mila esker zuei. Bagoaz, agur! Keep calm and bigarren kafea.